Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak izan zaitezte jauregi honetara. Niretzat alkatea naizen aldetik plazer bada zuekin guztiokin egotea arratsalde honetan eta partekatzea hausnarketa interesgarri hau giza eskubideak, konponbidea eta bakeari buruz. Eskertzekoa da eta publikoki egiten du sarek egiten duen lana giza eskubidea defendatzeko eta baita ere bakea sakontzeko, bake prozesua sakontzeko gure herrian. Eta eskertzekoa da orain arte egindako lana eta hemendik aurrera egingo duen lana segurazki. Beti esaten dugu hiri modernoak hiri anitzak direla, hori da hiriek duten ezagarririk nagusienetariko bat, behintzat hiri modernoak direnek. Eta Gasteiz hiri modernoa da, Gasteiz hiri plurala eta hiri anitza da. Eta anistazun horrekin elkar bizi behar dugu. Eta horrezegatik Gasteizko udalatik ere legealdi honetan bultzatu egin dugu zerbitzu bat elkar bizitza eta baita ere anistazuna sustatzeko gure hirian, gure gizartean. Muy buenas tardes a todos y todas, bienvenidos a estas jornadas. Para mí es un placer poder estar compartiendo estos momentos de reflexión con todos vosotros y vosotras y quiero agradecer también el trabajo que se ha hecho por SARE y desde SARE para que se puedan llevar a cabo este tipo de reflexiones en torno a los derechos humanos, en torno también a la paz y a la solución del conflicto. Decía que las ciudades modernas son ciudades plurales, son ciudades diversas, son ciudades que se caracterizan fundamentalmente porque aglutinan a personas procedentes de diferentes lugares, con diferentes ideologías, con diferentes culturas, con diferentes religiones, y que el gran reto que tienen las ciudades del siglo XXI es gestionar adecuadamente esa diversidad. Y para gestionar adecuadamente esa diversidad tenemos que basarnos en el modelo de la convivencia, en el modelo de la interacción, de la reciprocidad, de establecer vínculos entre unos y otros. Y precisamente durante esta legislatura hemos impulsado un nuevo servicio, que es el de convivencia y diversidad, para poner en marcha el primer plan de convivencia y diversidad de Vitoria-Gasteiz, que tenga en cuenta un elemento que es fundamental para las relaciones humanas y para también las relaciones entre países, que es observar la Declaración Universal de los Derechos Humanos. Esa declaración que fue redactada por un vasco de Iparralde, René Cassin, y que recoge lo que creo que es la piedra angular para establecer las relaciones humanas y las relaciones entre países. Una declaración que recoge unos derechos fundamentales, los derechos humanos que deben ser aplicados a todas las personas sin excepción. Todas las personas merecen tener los derechos humanos protegidos. Y en este sentido también se está trabajando desde el Ayuntamiento de Vitoria-Gasteiz en tres líneas de la interculturalidad para garantizar esa convivencia en diversidad, desde la diversidad funcional y también el paz y derechos humanos. Creo que la sociedad civil, y con esto ya termino, tiene un papel fundamental para hacer de nuestras ciudades y de nuestra sociedad una sociedad moderna, una sociedad plural, una sociedad diversa, una sociedad en la que las relaciones humanas se basan en el respeto a los derechos humanos y donde la cultura de la paz y de la diversidad son elementos troncales de la gestión diaria de las administraciones y de las relaciones entre personas. Y creo que ese es el trabajo que también se está haciendo desde SARE, así que hoy quiero agradecer a SARE el trabajo que está realizando y también a los ponentes de lujo que hoy nos acompañan en este auditorio. Eskerrik asko guztioi. Baskarrik asko, Urtaran jaunari ere eta ongi etorri, zue guztioi, aste honetan SARE antolatutako zikloaren azken saioa da, dakizuen moduan, bueno, astelenean hasi ziren jardunaldi hauek, dispersioaz eta ikuspegi juridiko batetik aztertu zen dispersioa, atzoko kasuan biktimak izan ziren protagonista, alde batekoak eta bestekoak, elkarren aurka baino elkarrekin aurrera begira jartzeko ariketa oso interesgarri baten baitan eta gaurkoarekin itxiko dugu ziklo hori, kasu honetan gizarte aktibo gisa gatazkaren konponbidean izenburuan antolatu den hitzaldi honetan. Bueno, gonbidatuak ziur aski denok ere ezagutzen dituzue, Jure Mendoza, Errenteria Ororetako alkatea, naiz Funosas, Bakebidea Dinamikako kidea eta Jose Ibarretxe lehendakari hoia. Ohar batzuk hasi aurretik, bueno,
los que no entendéis en euskera, sabéis que están a la entrada los cacharros esos de traducción simultánea. Eta, orduan, bueno, si alguien no habéis optado, pues están ahí la entrada. Bueno, gaurko saioa izango da bakoitzari tartetxo bat emango diogu bere esposizioa egiteko. Beraz hor ikusiko duzu eskuartean badituzue txarteltxo batzuk. Txartel hoien bidez saiatuko gara galderak egiten, denboraz ere gehiegi ez luzatzearen, beraz eskatzen dizuegu saioan zehar ba egin nahi duzuen galderak hortxe idazten joateko eta hemen badaude inguruan beltze kamiseta beltzekin diren laguntzaileak euro jasoko dituzte papertxo hoiek eta amaieran egingo genizkieke galdera hoiek. Bestetik, inkesta txiki bat ere baduzue horri baten, eta bueno, gusto baduzue, amaieran inkestatxo hori bete, eta kanpoan bada halako urna transparente bat inkesta hori sartzeko. Eta gero bada beste urna bat, kasu honetan beltza, hori ba, inok, sare diruz lagundu nahi badu, ba, hortxo aldamenean dago, eta bueno, hoxe ba, oharra ere zuek kontuan hartzeko. Bueno, esterik gabe, hitza gonbidatuei emango diegu eta esandakoa bata bestearen atzetik eskatuko diegu euren esposizioa egiteko eta galdera badituzue idazten joan eta amaieran ba banaka-banaka saiatuko gara aldela denak eurei formulatzen. Jak ez zue argi batzuk ikusteko aurkezpena. Bueno, alde batetik bai ex-lendakari edo lendakari, ni esan nintzen erkide honen lendakaria erdi aroan, ja, astuta dukat. Eta momentu honetan ni irakaslenaz, unibertsitatean nago, eta zentzorretan nik ekarri dut, batez ere, hausnarketa batzuk, jakiteko edo maiganean ipinteko, ez ze garrantzitsu dun parte hartzea, gizartearen parte hartzea, konfliktoak gainditzeko. Izan ere nik uste dut, pekatuaren edo pekaturik ondiena konfliktuak resolbitzeko mundu hontan dela zehitzen dula aplikatzen adagio zar hori. Zibiz pazen parabelun. Bakea nahi baldin baduzu, egizu guda, ez. Bakea nahi baldin baduzu, egizu bakea. Eta zentz horretan, hemen, geurerrian ere, ikasi egin behar dugu. Eta gero, Euskadiri daukionez, geure konfliktuari daukionez, nik uste dut oso importantea dela, esatea zentz horretan, bueno, egon garenok, esfortzu asko eta asko eta asko egin ditugula, baina arrakastarik ez. Osea, que oain, daudenok, zaudetenok, hobeto mesedez egizue gauzak, behin betiko pakea eta normalizazio politikoa lortzeko. Guk ez bezala, porque guk ez genuen lortu. Espero dut zeuek lortzea. Ta hortik aurrera, ba bueno, gizarteak, konfliktuak, begira pentsamoldeak, ez da, begira, nik uste dut hemen dagoela klabea. Hitz egiten dugula pakeari buruz, baina hitz egitea ez dela nahikoa. Hemen duzu Eleanor Rooseveltek esan zuna. Ez da famatua. Bera izan zen presidente Roosevelten emaztea. Baina publikoki izugarrizko korajea eukizun bere garaian. Eta zenarraren kontra joan zen, ba, ez zituen aplikatu giza eskubideak Japoniako soldadui. Eta zentzu horretan beak esaten zuen bere garaian, ez dela nahiko itxe egitea, pakeari buruz, ondo, baina sinestu egin behar dugula. Nik uste dut ja fase horretan gaudela, hirugarren fasea daukagu aurrean. Ez da nahikoa itxe egitea, ez dela nahikoa sinestea, baizik eta lan egitea. Eta lan egin behar dugu hori lortzeko. Orain arte ez bezala. Orain arte ez bezala. Bueno, hortik aurrera bigarren pentsamoldea oso importantea dena, no? Galtunek esaten duna, cuanto más se detalla la paz, cuanto más rica es su definición, menor es su consenso. Bakea ez da bakarrik violentziaik ez. Bixe kultura, hezkuntza, osasuna, eta beste hainbeste gauzak. Justizia, eta bar, eta bar, eta bar. Hirugarrena, kontuz, prinzipio etiko eta botoak. Oin dela gitxi, hil zen, Simon Perez. Eta beak idatzitako azken liburua esan zuen, hau bizitza, egiten nunean guda, eroitzat hartzen induten gure gizartean. Eta irabazi nitun autoskundeak. Eta beti neukan gehiengo absoluta Israelgo parlamentuan. Baina
Ai, Jesus, bakea egiten nunean, galtzen nitun autoskundeak eta oposiziora pasatzen genuen. Laugarrena, konfidantza. Zergatik da Bilbao importanteagoa New York baino, alkatea ipinteko autobusetan. Gasteiztik hurbil daulako. Horregatik, konfidantza. Gu pendularrak galerako. Batzutan pentsatzen dugu mundurik onenak. Eta hurrengo unean mundurik txarrenak garela. Pues ez da egia, ez gauza bat edo ez bestia. Erdien gaude gutxi gora bera. Eta ordun ikasi egin behar dugu. Konfidantza guregan euke behar dugu. Eta begira, gizon honek esan zuena. Nelson Mandelak 27 urte kartzelan egon ondoren, berak esan zuen, una y otra vez los conflictos se arreglan mediante medidas que nos parecían imposibles en algún momento. Hori da, geure bidea. Eta hortik aurrera, bueno, bere garaian guk aplikatu genuen, lau printzipio horiek, planteados pero no realizados. Eta izan ziren, lehenengo eta behin, giza eskubideak, guztiak guztientzat. Bigarrena, eraikuntza soziala. Hirugarrena, elkarrizketa politikoa. Eta laugarrena, gizartearen edo gizartearen naia errespetatzea. Hori planteatu genuen ja 2001 urtean. Ez dugu egin, baina planteatuta daude ja. Lau ardatz. Hortik aurrera, klaro, zuk, aplikatzen baduzu, lau printzipio horiek aldi berean aberastan da. Herria, gizartea, posiblea da, gizartearen implikazioa eukitzea. Hortik aurrera, begira adibidez, azken trabajo lan ontan Uppsala University, Suezian, esaten duna, Desire Nilssonek esaten duna. Behaiek, ba, aztertu dituzte azken 15 urte hauetan, 83 konflikto mundun. Eta beraien konklusioa, ikerketa honen konklusioa da, solo uno de cada tres acuerdos de paz incluyen a la sociedad civil, cuando las investigaciones demuestran que si, participa el riesgo de ruptura del proceso se reduce en un 64%. Hor dago. Ordun jarraitu behar dugu bide hori. Zergatik Hans Kunzek esan zuena, zergatik educar para una cultura de paz es formar a las nuevas generaciones en una ética global encaminada a lograr no solo la cultura de la no violencia y el valor de la vida, o la solidaridad, el respeto a la naturaleza y el desarrollo pleno de cualidades humanas, sino también alcanzar un orden económico y social más justo. Desberdintasun económico eta soziala, oso importantea da jakiteko ia vulneratzen diren ala ez giza eskubideak gure gizartean. Edo nazioarteko mundun edo antxokin esaten duna justizia transakzional konzeptori, eren egun ikuste dut ikusi zenutela konzeptu hau. Eta zer da? Ba, jakin behar dugu zeintxuk diren arrazoiak, benetako arrazoiak konfliktoak gainditzeko. Bestela ezinezkoa da, ezinezkoa dela. Horregatik galtunek esaten duena, kontra mayor es la definición de la paz, menor es el consenso. Hortik aurrera, Paul Riosek esaten duena, la participación ciudadana, 2011 urtean, hemen ere, daukagu, intelektualki gauzak, aportazioak gauza hauek ikusteko, es un requisito indispensable para garantizar el éxito en un proceso de reconstrucción de paz. Modelos de participación, eta berak esaten du, participación directa, observadores, foros oficiales consultivos, consultas no formales, iniciativas sociales de alto nivel, como foros sociales decisorios, participación pública abierta a través de iniciativas de escucha a la ciudadanía, reuniones abiertas o encuestas, eta azkenean refrendok. Ordo de, asmatuta dadu, dana, ahora, egin behar da, martxan ipini behar dugu, zentzuk diren guk daukagun zailtasunak beak jarraitzen du ikerketa horretan, eta esaten du lehenengoa. Momentu honetan, gizartea deskontatzen dula, gizarteak pakea. Eta hori ikusten dugu, gainera.
ematen du lortuta daula. Orduan zergatik egitea gauzak. Da, ez naiz ari zeboi buruz, baina geure gizarteari buruz. Bigarrena, esperientzi falta. Esperientzi falta, prozeso partizipatibo, parte hartze, hoietan hartzeko. Parte hartzeko. Hirugarrena, se perciben los procesos participativos excesivamente ligados a las instituciones. Eta laugarrena, déficit de inclusión, sobre todo en mujeres y en jóvenes. Hau da, diagnostikoa. Hemendik aurrera, nik bizi izan nuen esperientzia hau, konpondu, orain hartuta dago, Europako Komisioan, naz Banko Mundialan, Banko Mundialan momentu honetan dau ikerketa batzuk egiten Kolombiari buruz. Gu ere, zentroa, gure zentroa han dago. Eta gaude MCC-koekin programa para la formación de excombatientes, martxan ipinten Kolombian, gure zentroa. Eta zentorretan, haiek ikusi dute, non, begira, hemen eukitako, egindako esperientzia, 2007 urtean oso importante izan dela. Esperientzia hori izan zen 2007 urtean, impacto izan zen nahiko handia, begira, milioi... Bargatu. Eukizun 1.200.000 zarrerak interneten, 24.000 e-mail adres informazioarekin, 100 elkarrizketa foroa, 22.000 mezuak eztabaidatzeko parlamentun, bere momentu batean, eta gero gainea, ikerketa hori eta konklusioa eta azken informea Kolumbiako Unibertsitateak egin zuen. Bi informe. Eta bi informe horiek, bueno, neurri batean izan dira esperientzi, beste batzuetat esperientzi importante bat. Eta gero, konklusioa, Kolumbiako Unibertsitateak ateratako konklusioa dela, ba, normalan parte hartze, prozesu, sakon bat, lortzen badu martxan ipintia gobernu batek edo elkarte batek, asko zerrezagoa dela gero prozesu hori aurrera eramatea. Zergatik denak implikatuta daudelako. Eta ez da gertatzen adibidez Kolombian, orain dela bi hilabete gertatu izan dena. Ikusten dutelako, jendeak ikusten dulako, goi mailako asuntua dela, eta ez herriko mailako asuntua. Hori gehiago, zein da gure ekarpen bat, gure zentroan, 2013-2016 urte arte, euki dugu ikerketa proiektu bat, da BPPS, Basque Peace Process Escenarios del Proceso de Paz Basko, egin dugu zentro alde batetik, gero Columbia Universitatearekin, New Yorkeko Universitatearekin, Seton Hall Universitatearekin, New Yorkeko Universitate batekin, eta zein zentro de paz suizo batekin. Zein izan da helburua? Helburua izan da data, big data, eta sare sozialak erabiltzea hemen Euskadin, parametro batzuk baloratzea, aztertzeko, eta jakiteko hipotesietan behintzat nola ateratzeko momentu batean prozesu bat. Hori izan da lehenengo fasea, bigarren fasea definituta dago, datozen hiru urtei begira, 2016-2019 garren urte artean, eta izango da Mapping the Science of Sustainable Peace, izango dira Columbia Universitatearekin, Seton Hall Sensei, eta zentroa eta objektiboak izango dira, alde batetik, sare sozialak, rede sozialoiek, orain arte egin duguna BPPS proiektu horretan, batez ere definitzeko ia zeintzuk diren, bakea iraunkorra lortzeko karakteristikaz zeintzuk izan behar dira. Ez Euskadin bakarrik,
baizik eta beste konflikto batzuetan ere mundun zehar. Hori izan da geure ekarpena momentu honetan gure zentroan. Gero, proposamen bat, hau ez da berria. Baizik eta Nazio Batuek onartutakoa 2000-garren urtean. Eta zer esan zuen bere garaian, sustainable security is not possible without the involvement of women. La participación de las mujeres es determinante, no solo como víctimas de los conflictos, que es para lo que generalmente solemos utilizar a las mujeres, sino como parte activa en los escenarios de negociación, como agentes activos en la construcción de la paz y en la consecución de logros políticos. Si no se da esta circunstancia, no se alcanzan soluciones de paz duradera. Eta hortik aurrera, gero 2010 urtean berriro esan zuten gauza bera. Zergatik abantzarik ez? Konturatu ginen, 10 urte pasatu ondoren, eta segitzen dugu egiten gauza bera. Eta emakumea baztertuta, konfliktu guztietan. Eta gero, 2013 urtean, berriro, gauza bera, esaten du Nazio Batuek, la paz sostenible solo es posible si se incorpora a las mujeres. Por lo tanto, berriro, esaten du, en una llamada ya agónica, incorporemos a las mujeres en los procesos de paz y reconstrucción política y social, porque de lo contrario no vamos a avanzar. Hortik aurrera, beste aportazio bat. Einda, kasu honetan, United States Institute of Peace. Hau da, Instituto Oficial, Estatu Batuetako Instituto Oficial. Pakeako. Eta behaiek esaten dute, que la mujer está excluida normalmente de todos los procesos formales de construcción de la paz. Ta, horrez gain, 31 de los 39 conflictos que han sido examinados han vuelto al conflicto después de haber pasado una época de alto el fuego. Y concluye, es curioso, porque en los 31 casos las mujeres estuvieron excluidas de todos los modelos de participación. Ordun, argi eta garbi dago, proposamen bat, batez ere ez niretzat, baizik eta boterean daudenentzat, zertarako, ba, hemen dugun prozesu hontan mesedez, alderdiek eta gizarteak ipinteko emakumeak en la sala de máquinas. Hori izango baita klabea lortzeko elorain bai. Bestela, hori egiten azbudugu, parte ez hartzea berriz, porrota errepikatzea izango baita. Dekitxo, desberdinak egin behar dugu, porque bestela lortuko dugu, hain arte lortu duguna. Azken batean, helbururik ez. Bueno, eta bukatzeko, hemen dago nik uste dut eklabia. Geure prozesuan bere garaian 2001 urtean, Katalunian ere gertatzen dena. Nik uste dut oso importantea dela, esatea, tren bat eukiteko bi bagoi euki behar ditugula. Alde batetik erakundeak, erakunde publikoak, alderdi politikoak eta bar, beste aldetik gizartea. Eukiten ez badugu bi bagoi hori, arrakastatxua ez da izango, egin guguna, argi eta garbi, euki bihar dugu hori, eta hori ez ezik, bakezarea ordun egin behar dugun, denon artean egin behar duguna da, eta alde batetik nola ez erakundeak, baina beste alde batetik gizartea. Hau da, bakezarea, arrakastatxua izan da dira. Eta, bueno, hemen dago, azkenean, edo bukatzeko, azken aportazioa. Azken aportazioa hor ikusteko zer den gizartearen parte hartzea. Hori bai, oso importantea da momentu honetan erakundeak ez baztertzea. Ero alderdi bat ez baztertzea, edo beste bat ez baztertzea. Klabea hemen ez da nazio ideia, baizik eta demokrazia. Erabakitzeko eskubidea demokrazia da. Demokrazia baietzezateko Euskadiri edo baietzezateko Espainiari, berdin dit. Baina bide teknikori bultzatu
egin behar dugu. Eta gero, euskaldunen artean, batez ere abertzalon artean, behar bada, gogoratu behar dugu abesti horrek Benitok esaten duena, ez da? Zer egin dugu? Ezerrez? Elkar jo? Elkar hil? Eskerrik asko. Agatxaldeon denerei, balenik milesker handi bat sareko kideei gaur gonbidapen hori luzatzeagatik eta gaur zuekin Ipar Euskal Herrian dugun egoeraz partekatzeko eta espero dut gero gogoetatzeko. Orduan, ni Bakebideako kidea naiz. Bakebidea mugimendu zibil bada eta mugimendu hori sortu ginuen Aieteren deklarazioaren biharamunean, gure helburua zenean gizarte zibila martxan jartzea Ipar Euskal Herrian eta egituratzea Aieteko bide horria egi bilakatu dadin eta gure tokia ukan dezagun guzi hortan. Hor sortu bada mugimendu hori bere abiapuntua lehenago hasi zen eta abiapuntu hori izan zen Horror Marten Batasunako militante politikoari euroagindua luzatua izan zitzaiolarik Madriltik bere engaiamendu politikoagatik eta frantses justiziak onartu zuenean. Behar ba gogoan duzue, ala ez, baina horrek sortu zuen oldartze uolde bat Ipar Euskal Herrian, bai eragile sozialen baitan, baita ere klase politikoaren baitan. Eta egoera horrek bultzatu zuen gogoeta sakon bat, eta gogoeta hori zen esatearena hemen eskubide zibil eta politikoak urratuak baldin badira arrazoi bat izango da. Eta arrazoi hori gatazka politiko baten existentzia izango da. Eta beraz, goazen ulertzera nola ekiditzen alditugun olako egoerak eta batez ere nola eraikitzen dugun bake justu eta iraunkor bat lurralde honetan. Eta hor martxan jarri ginen hainbat eragile politiko eta sozial gogo eta hortan frantsesak sentitzen zirenak edo abertzaleak eta deliberatu ginuen elgarrekin aurre egitea gogo eta horri, eta bata ez bestea epaitzea. Baizik eta errespetuan eta bakotsaren posiziotik joaitea erradiografi baten adostera eta ondoko pausoak adostera. Gogo eta hortan ginela eta bi momentu azkar bizi izan ditugu, eta hemen ere pentsatzen dut baietz, eta izan da Aieten 2011ko urriaren 17an egondako bake konferentzia. Momentu azkarra Ipar Euskal Herritik lehen aldikotz frantses estatua izendatzen baitzen eragile aktibo bat bezala gatazka honetan. Biziki azkarra Ipar Euskal Herriko ikuspegitik gizarte zibila konponbidearen muinan jartzen zuelakotz, eta biziki azkarra Ipar Euskal Herriko hainbat hautetsi eta arduradun politikok, tendentzia guzietakoa, eskuinetik ezker abertzalera egongo direlakotz Aieten. Eta orduan giro hortan, eta erakundeak erantzungo dio positiboki Aieteko deklarazioari, eta ginen talde hortan deliberatzen dugu, ez ezagun itxoin bigarren puntua martxan jartzea, gure ardurak jar ditzagun, istorioa hor da, badugu parada eragiteko, parada eraikitzeko, zor diegu gatazka honetan sofritu duten guziei, baina zor diegu batez ere datozen belaunaldiei. Eta horrekin abiatuko da Bakebidea mugimendua, eta helburu horrekin ez, joan giten gizarte zibilan bake prozesu hori txertatzera, joan giten ulertaraztea ze importantea den
paper bat izatearena, gizarte zibil gisa, eta Ipar Euskal Herriko ikuspegitik, errango nuke, hemen ego Euskal Herrian oso gordina eta bortitza izan bada gatazka, Ipar Euskal Herrian gatazkarik ez zen, edo oraindik ez da batzuentzat. Orduan hasten ginen, pixka bat, erradiografi hortatik, ez aldarrikatuko dugu bake prozesu bat, ez denean gatazkarik gehiengoarentzat. Orduan, hortan ere, gizarte zibilaren implikazioa funtsezkoa zen justuki lan pedagogiko horren egiteko, eta konsiente ginelakotz gauzak aintzinatzen diren einean, ezinbestekoa zela lan pedagogiko baten egitea gizarte zibilari begira, hemen bizigarenok ulertu behar dugulakotz zer diren pasatzen diren gauzak edo emaiten diren urratsak, eta biharko lurralde hori guk dugu eraikiko eta elgarrekin biziko gira. Eta hori egiten dut, zenta hartzen dugularik Kolombiako bake prozesua eta ikusten denean referendumari ez ukoa emaiten diola gizarteak, areak botzen du ideio hori, ahalik eta txertatuagoa izan gizartean bake prozesua, gero eta urrunago joango den bake prozesu bat dela. Orduan, askifite aktibatuko dugu guzi hori, paraleloan eta modu isilean hemen ez bezala, haieten egon diren arduradun politikoak ere, erantzungo diote deialdeari eta arduraz jokatuko dute, eta egia da, izan dela, ariketa biziki sakona, jango nuke indarra eman diona aieteko bideohiari eta indarra gaur egun dugun panoramari. Orduan, aieten egon ziren arduradun politiko guziak bilduko dira, hiru urtez, eta deliberatuko dute ekarpen baten egitea gizarte zibilari begira, baina ere frantses estatuari begira, iparraldean kokatuak baitziren arduradun politiko horiek. Hiru urtez egingo dute lan sakona, nazioarteko harreman lan taldeak lagundurik, eta 2014ko urriaren 24ean bide horri proposamen zehatz bat luzatuko dute, nun joango diren denen artean adostera azkenean nola eraiki daiteken bake justu bat, eta zer diren eman beharreko pausoak frantses estatutik abiatuta eragile guzietara zabalduta. Orduan hor, armagabetzea ere tratatuko dute, eta armagabetzeari bide emaiteko frantses estatua eta erakundearen arteko elkarrizketaren beharra, eta ondotik main gaineratuko dutena da preso eta ieslarien etxeratzearen prozesuaren pausoak, eta hortan nola kudeatu biktimen gaia eta nola erantzun biktima guziek behar duten errekonozimendu eta erreparazioa. Beraz, egia da, hemen ez bezala, aiete izan da Ipar Euskal Herriaren zat, irango nuke, aize bolada bat, indar askatze ikaragarria, bost urte hauetan beste kultura politiko bat eraiki dugu, beste harreman bat eraiki dugu gure artean, errespetuaren gainean oinarritua, eta gehiago errango nuke iraganari aurre egiteko helburuarekin zen kultura bat, eta esplikatzen naiz hori jaiterakoan. Egia da, izan dadila gizarte zibilan ala politiko hauen artean, naturalki pausatu den lehen baldintza da ez giten has iraganaren kontakizunetik edo egiaren kontazkizunetik eraiki dezagun bide bat, bihar ulertu dezagun bakoitzak izan duen jarduera, izandako posizioak. Inoiz ez da planteatu narrazio bakar bat, errealitateak ainitzak zirelakotz, baina nola egiten dugu prozesu bat eraikitzeko nun denek eskubide berdinak ukango ditugun, baita ere
gure iragana kontatzeko. Eta gaur baldin bagira giren tokian, Bakibidearen ikuspegitik izan da, edo da gehiago, hori izan delakotz, eztabaida eta mugimendu hori eman zaion baldintza bakarra eta funtsezkoa zena. Hau da momentu ikaragarriak bizi izan ditugu, bake foruetatik hasita, astapenitik lortu dugu gogo hori pizten, uste dut ere lortu dena da ulertaraztea denei hemen badela ekuazio bat funtzionatu behar duena, eta da gizarte zibilaren aktibatzea eta parte hartze zuzena, eta politikoetatik eramaiten alden lana. Eta bide beti eginda elgarrekin, elgarren errespetuan, baina beti ere helburu batekin, haietek sortu duen momentu historikoari bide eman, eta gure ikuspegitik frantses estatua bere arduren aintzinean jarri eta bake prozesu hortan eraman. Bide hortan ere lurralde kontzientzi berri bat hartu da. Boagia da, Ipar Euskal Herriak berak egindu bide azkar bat, tarte hortan bere lurraldearen ezagutzarako. Eldu den urtarrilearen lehenetik aintzina Ipar Euskal Herriak ukango du instituzio bat, ezagupen bat. Eta egia da, hori ere, bake prozesua eta instituzio horren lorpena bat joan direla eta beti bata bestearen errespetuan, eta jango nuke beti bata bestea alimentatuz. Donc, hori Ipar Euskal Herriako, baina uste dugu ere bide hortan Ipar Euskal Herrian kokatua den jendea, edo gutienez bake prozesu hortan eragiten duen jendeak ere argi ukan duena da hemen eragingune ezberdinak dira, hiru lurralde edo eragingune ditugu, eta ez da bake justu eta iraunkorrik eraikitzen ahalko ez bagira ahemanetan autonomia erkidegoko gizarte zibilarekin, ala Nafar autonomiarekin, eta hartu da ere olako ere kontzientzia bat, ba, geroa ez dakigu zer den, ez dakigu lurralde hori zer bilakatuko den, baina gero hori elgarrekin eraiki beharko dugu, eta batez ere gatazkaren ondorioak behar den bezala denek elgarrekin etxi beharko ditugu. Eta egia da, lehen momentutik, Bakibideatik, hemen Hego Euskal Herria bultzatuko diren ekimen guztietan parte hartuko dugu, eta parte hartu baino gehiago aktibo izango gira, sinetxiak girelakotz, hemen ere eta ikusita gaur egungo egoera funtsezkoa dela hemengo gizarte zibilak eskuetan ardezan bake prozesu hori eta joan dadin bere ikuspegitik ere edukinak lortzera edo gogoetatzera, hausnartzera eta adostera. Eta egia da, gu ikusten dugu orain Ipar Euskal Herrian, bada gehiengo politiko eta sozial zabal bat ados dena etxeratze prozesua nola izan behar duen, armagabetze prozesua nola izan behar duen. Ipar Euskal Herrian ez da planteatzen armak utzi eta bukatu da, ez, armagabetzea izan behar da prozesu integral baten parte, eta hori da ere bermea bururaino joan dadin, presoen gaia hola pentsatzen den bezala. Eta ea orain Hego Euskal Herrian ere nola bultzatzen den hori, guretzat olako ekimenak funtsezkoak dira eta segitu behar dira egiten. Baina gaur bereziki urriaren 22an sortu den foro sozialaz hitz bat erran nahi nuke, parte gira, gogo eta horren parte. Foro sozial horren helburua hau da, adostea edukinak, adostea bide horiak, gehiengo zabal bat osatzearena, funtsezkoa delakotz, eta beste, jango nukea, postua markatzen dena foro sozial horretatik, da ez itxoitea Paris eta Madrildik etor daitekenaz, baizik eta hemen giren eragileetatik hasita eta instituzioekin eta bake prozesu hortan
aktibo diren beste aktoreekin joan gaitezen elgarrekin eraikitzera prozesu hori, borrokatzea ere, zaila izango delakotz, baina bake justu eta iraunkor horren lortzeko guretzat metodorik ederena da. Ez da beste gatazketan ikusitakoa, ez gira eskema tradizional batean, baina eskema tradizional batean ez izateak ere ekartzen du askatasun bat, imaginazioa askatzeko ere parada ekartzen du, eta gu gaur hasteko hori da luzatu nahi dizuegun gonbidapena, sargiten bakoitza gure tokitik, gure esparrutik adostera zer den guretzat bake justu eta iraunko joan oinarria, zenta elgarrekin biziko gira geroan eta inor baino neok ez dakigu baino hobekiago zer den bake prozesu horrek behar dituen oinarriak. Beti diferentziatzu el pre el post, berak beti esaten du, el pre da gartzelan dauden momentua, el post gartzelatik ateratzen dienean. Eta horrik duen garrantzia bake eszenario baterako bai kaso bat eta bai besteak. Gartzelan dauden bitartean beraien eskubideak errespeta daitezen eta etxeratu daitezen, eta gartzelatik kanpo ateratzen direnean behar den prozesuan martxan jartzeko resozializazioi ahalik eta berme gehienekin eman dadin, eta horrek era berean bake prozesu bati bere ekarpena handia egin diezaion, eta uste esperientzia baduela beste tokietan Irlanda horien adibide bat nola presoek aportatzen diote bake bide bati, eta horrek duen garrantzia, eta horre ere usteet udal maila batetik gauzatek egin daitezela, naiz eta zoritxorrez egun Santo Guzia dakagun Carlos Urquijo gobernu dela garitza, begiratzen etengabe zer egiten dugun gauza batean edo bestean, eta horrek etengabe murrizten digu egin ahal izango genukena, ez guri bakarri baizik, eta imaginatzen dut ere baita Eusko Jaurlaritzari kasu batzuetan zerbait egiteko asmoetan ibiliko balitz. Eta azkenik, gizartaren parte hartzea guzionetan transversala da, gatazken ondorioetan gizartaren parte hartzea. Biktimen inguruan, argazki hau da, 2013ko urtarrilaren 24ko argazki bat, hemen hasi zen zentzu batean gure herriko esperientzia, hemen hasi zen baino bazituen prebio batzuk, gero hitz egingo ditudanak, hau eraiki zin eta antzerki zikloa izan zen, alderdi politiko guztiak, orduan Bildutik,
Alderdi Popularren arte, guztiak barne, erabaki genuen antzerkita zine ziklo bat egitea. Bertan esperientzia ezberdinak egon ziren, hemen Jesus Eiguren dago, lehenengo unean Jesus Eiguren izan zen bere dokumentalara aurkezpera etorri zena, nineo, gazteagoa, noski, eta ondoan Jose Luis Casoren alarguna, Juani, Jose Luis Caso da gure herrian, etakizuen zinegotzi bat, eta atzean Irungo alkatea Jose Antonio Santano. Bueno, hori da argazkia, hor zer eman zen, 300 persona azaltzen ziren areto bazen, bertara eraman genitun herritar ugari, ideologia anitzeko herritarrak, baino eraman genitun ere biktima desberdinak. Eta guztiak egon ginen bertan, dokumental batzuk ikusten eta ondoren dokumentalaren ondoren elkarrizketak izaten protagonistekin. Rosa Rodero atzo hemen egon zen, Rosa Rodero ere hor izan zen eta elkarrizketak ere izan genituen berarekin. Eta honen bazakan garrantzi berezia gure herrian eta suposatu zuen lehenengo punto inflexio bat. Eta da, egun honetatik aurrera gauzak aldatu ziren, zentzu batean. Ez ziren aldatu erabat, baina zentzu batean bai. Lehen aldia zelako areto batean jende oso desberdina batzen ginela gai hauen inguruan hitz egiteko eta bereziki gustatzen ez hitzaigun hori entzuteko ere. Eta hori ere importantea da. Jun ginelako aretora eta batzutan gauza batzuk gure barneak mugitzen zizkiguten, baina hori eman zen erabateko errespetuz, eta horrek suposatzen zuen mezu bat gizarteari, herritarrei, eta da hori posible zela eta hori egin behar genuela. Horrek sortu zuen beste egoera bat, eta da hemen agertzen den argazki hau, hau elkarrizketa bat da, Ganbara irrati saioan da, Xabel García Arranztein hor dago, bere ondoan dagoen eska Naiara Zamarreño da, Manuel Zamarreño PP-ko zinegotziaren alaba, eta gizuen zinegotziaren alaba, Txema Herzog PP-ko zinegotzia, gero oso ezaguna egin dena, ni neu eta Imanola Izkorreta nire ondoan, talde parapolizialek sekuestratu, bahitu eta torturatu zuten persona bat. Hor, txematan ere parte hartzean ikustetin signifikantea izan zela eta bereziki izugarria izan zena eta horregatik jartzen dut hau hemen etzelako elkarrizketa bat izan, ekitaldi bat izan zelako bere horretan, testigantza zuzenak jaso ziren, bapatekoak eta irrati publiko batean jaso zirenak. Eta zuten karga, beste gauzen artean emozionala, horrela gertu zelako izugarria izan zen horrek ere, beste pauso bat suposatzen zuen eta gure herrirako ere beste pauso bat suposatzen zuen. Eta onera, iristen gera hurrengo fase batera, eta fase hau da aurkeztu gula dokumentu hau 2015-eko azararen 10-ean. Lehenengo eraikizeko inflexio punto horrek garrantzi berezia zuen, asko erreparazioari begira, asko elkargune espazioak sortzeari begira, baina ez zegoen akordio politikorik. Guk ez genuen akordio, inungo akordio politikorik lortuz. Soilik erabaki genuen 4 dokumental eramango genituela, 4 dokumental horiei bazakaten eduki politikoa handia, baina ez zegoen akordio politikorik. Eta lehenengo akordio politikoa hemen iristen da. Eta da, argituzi eskatu genion txosten bat egitea 1956 urtetik 2008 urtera gure herrian gertatutako giza eskubideen urraketak eta bestelako gertaeren ingurukoak. Eta dokumentu hori bukatu zuten 2015-eko, hemen ez dakit fetxatuta dagoen, baina 2015-eko otsailean eta maiatzean hauteskundeak zetozen. Eta momentu honetan Alderdi Popularra gure udalean ere zegoen, orain ez dago. Eta alderdi guztiak erabaki genuen gure egiten genuela dokumentu hau, baina ez genuela publiko egingo etzelako momentua. Eta itxarongo genuela hauteskundeak pasatzea eta hauteskundeak pasatzen zirenean aurkeztuko genuela. Hauteskundeak pasatzen, Alderdi Popularra ez zuen atera ordezkaritzarik, sartu zen alderdi berri bat, Errenteria irabaziz, Unidos Podemosen inguruan egon daiteken plataforma, herri plataforma bat, eta guztiok onartu genuen berriro ere dokumentu hau, eta dokumentu hau aurkeztu zen berriro ere areto berdinean, Alderdi Popularreko zinegotzia, Miguel Buen erdian Errenteriako alkatea 17 urtez, Alderdi Sozialistakoa, eta ni neu, eta gainontzeko guzti atzean ere, Miguel Buenen atzean hori Juan Carlos Merino, Errenteriako alkatea ere, sozialista, Xabino Laizola, HB-ko
alkatea 1989-tik, 1983-tik, eta Adrián López, alkate sozialista ere, gure herrikoa. Uste dut horre ja, argazki horre ja ematen duela dimensioa, zer suposatzen zuen dokumento hori aurkeztea. Eta guk dokumento hori ematen diogu garrantzi berezi bat. Eta da egia eta erreparazioa hitz egiten dugunean, hemen egia jasotzen delako. Duela gutxi Paco Etxeberria gure herrian egon zen, fosaen inguruan hitz egiten, eta berak analisi bat egiten zuen, eta justizian sartu baino lehen, kereia Argentina eta guzti horri buruz hitzen zuen, lehenengo egiaren batzordea egin beharko genuke, jakiteko zehazki zer gertatu den. Eta egiaren batzorde hori berak, oso modu fleksiblean, baitere inkorporatzen zuen, hau da, instituzio batek egin zezakena, bere horretan. Nik esango nuke gaur egun egokia izango litzatekeela egiaren batzordea bat sortzea gure herrian, Euskal Herrian, baina hori ez dagoela. Baina horren ezean, horrelako elementoak, hau da, udal batek horrelako dokumento bat bere egitea aho batez, egiaren batzorde bat bihurtzen da bere horretan. Naiz eta badakigun egiaren batzorde baten funtzioak asko zabalagoa direna, baina bai usten dugu honek badaukala balio haundi bat, eta horregatik ematen diogu guk geure balio hori. Eta zagertzen da dokumento honetan? Dokumento honetan agertzen da, 2018 hildako egon direla gure herrian, dokumento honek egiten dituena hiru apartado bezala, batetik sartzen ditu giza eskubien urraketak bezala ulartzen dituenak, dira lehenengo hiru alorrak, bestetik jartzen du ikerketa gehiago behar dutenak, hori da, laugarren alorra izango litzatekena, gertaliteke ba, justizia administrazioak suizidio bezala kontsideratu duen gertaera bat, ba, ulertzen dela, badaudela elementuak, ikerketa gehiago eskatzen dituena, ikusteko benetan suizidioa izan zen edo ez. Eta azketik, giza eskubideen urraketa bezala, hau da, dokumentua egin zuten ekoloa ulertzen zutela, kontsideratu ahal ez direnak, mainon, sufrimendu bat sortarazi dutenak. Giza eskubideen urraketak nazioarteko estandar batzuen arabera. Eta hori da azkeneko atala. Guzti horrek ematen diguna da 2018 hildakoko mapa bat. 85 pertsona izan dira zaurituak, 28 disparo polizialez, 26 parapolizialen ekintzetan, 25 kale borroka eta bestelako gertara biolentetan, eta 16 etaren ekintzetan. Eta 684 atxiloketa izan dira, eta 337 personek denuntziatu dute torturatuak izan direla. Eta horietatik, eta nik uste datu importantea dela, 230, 1979, 2012 garren urtean bitartan gertatu zen, hau da, 1979 garren urtetik, demokraziatzat hartzen den epe horretatik aurrera eman ziren tortura kasurik gehien gure herrian. Gero 13 ito jarri ziren, dokumentua ditu atal ezberdinean, baina nik uste titoak soli bada ere mundu oso azkar batean azaldiko nituzke, argazkia oso ezaguna da, hau San Ferminetan gertatutako gauza bat da, gure polizia gure herria gerturatu zen eta sakeo oso bat egin zuen, eta hemen agertzen da sakeoren parte bat, eta amnistiaren astean ere hiru persona, gure herriko hiru persona hil ziren. 1983-83 urte bitartean, garai hartan HB zegoen, gobernatzen, bi eraso jaso zituen Errenteriako udalak bomba batzuen bitartez. Francisen travesti bat, Apolo diskotekan polizi bat agertu zena, eta euskaldun bat inai zuela esanez, Francisi zuela, eta ikusten duzuten bezala pankartonetan Gladys ere dago azte betera, izan zelako Gladysen eriotzetik azte betera gertatu zelako Francisena. Gertaera hau ere importantea, gure herrian inork etzekiena, etzuena gogoratzen, eta benetan dramatikoa dena. 1989 eta 1980 urtean bitartean, 6 hilabeteko epe batean, Donostia eta Irun bitartean, 6 neska 14 eta 19 urte bitartekoak bortxatuak izan ziren, bahituak eta bortxatuak galdeketa politikoak egin ondoren, hau da, etakoak ziren, ez ziren, zertan ari ziren eta bar. Horietatik hiru gure herrikoak. Eta horrek ere, bueno, usten dute gure herrian inorko gogoratzen ez zuena eta importantzia berezia duena. Alberto Muñagorri, etak motxila bat utzi zuen bomba batekin,
Iberduroren frentean, bombak ez zuen estanda egin, Alberto pasatzen, ostiko bat eman zion motxilari, motxila alertu egin zion, hankari gabe geratu zen, begiri gabe geratu da, markatuta daka bere aurpegia, eta bueno, horre egon ziren gero, responsabilitate batzuk, beste gozen artean, udaltzainak egon zirelako, motxila aritu zirelako, ez zuten kendu, Polizia Nazionala etzelako jun, eta bueno, gero indemnizazio batzuk jaso zituen berak. Agustin Zelihueta, HB-ko zinegotzi bat, lau aldiz sekuestratua eta torturatua izan zena, eta berearekin bezala beste bosei persona ere gure herrian horrela izan ziren, Imanola Izkorreta irrati saioan agertzen den protagonista barne. 83ko Madalenak, suspendituak, Espainiako bandera jarri zenean, erabat suspenditu ziren egondako istiluen gatik, Vicente Gajate, udaltzaina, etakin zuena, txibatotzat jotzen zuena, gure herriko udaltzaina, hil zen kartero bat ere, postari bat gure herrian, bomba batera ematen zuena, HB-ko militante bati zuzendua zegoena. Hau ere nik uste oso ezaguna izan zela bere garaian, ertzaintzaren furgoneta bati eraso egin zitzaion, eta bertatik hiru ertzain bereziki larri geratu ziren, eta bat bereziki, sagarna, abizena duena, bere gorputzaren erdian jaso zituen, kemaduras, ez? Larriak, bai? Lehen aipatu dituan bi zinegotziak, PP-koak sei abeteko tartean bi zinegotzi zituenetak, Jose Luis Caso eta Manuel Zamarreño. Xavier Oleaga, gure herrikoa, egunkaria kasoan atxilotua, torturatua izan zela denuntziatu zuen, eta gero epaitua egunkarien kasoan, eta gero hau jartzen zenito bat bezala, zentzu batean, lehen aipatu den guzia baitere mendikan azten delako. 2012 urtean, Alderdi Sozialistak bere herriko etxea, edo Casa del Pueblo bezala ezagutzen dena, berreina uratu zuen, 27 eraso jaso zituen herriko etxe horrek, eta egun horretatik aurrera kendu zituzten bere berja guziak eta gonbidatu gintuzten bertaratzea eta bertaratu ginen. Eta zalantzari gabe honek izan zuen garrantzi bat, honek baldintza batzuk sortu zituelako gero etorriko den beste pauso bat emateko. Nere presentzia kasu honetan bertan izan zuen gero ondorio bat ere. Presoen kasuan, aipatuko ditut bi adibide, bata hemen ikusten duzuen argazki hau gera gure herriko zinegotzi ohiak eta zinegotziak ere, alderdi guztietakoak, alderdi popularreko agertu zen baino zen argazkien atera, eta guztiak Aitzol Gogorza preso gaixoaren etxeratzea eskatzen genuen. Hemen ez dago argazkian, baino bere ezin izan zuelako etorri, baino Juan Carlos Merino, alkatea izan zena gure herrikoa, alderdi sozialistakoak ere bere babesa erakutsi zuen. Eta hau, gure herriko txemertzok zinegotziak, herrira operazioan ere adierazpen batzuk egin zituen, kuestionatzen zentzu batean herriraren kontrako operazioa eta horrek ero ondorio batzuk sortu zituen, horrelako polemika bat ere sortu zuen. Eta gizartearen impulsoa, hau da lehen esaten nuena, guzti hau posibili izan da batetik, reinaugurazio horretara gerturatu ginelako, horrek baldintza batzuk sortu zituen, eta baldintza batzuk sortu zituen elkarrizketa foro bat sortzeko. Eta 2012 urtetik, apiriletik aurrera elkarrizketa foro batean aritu ginen. Hiru urte eta erdiz publiko egin ezena, eta hemen aurkezten dugun argazkia da publiko egiten den momentua esateko bukatzen duela bere errekorridoa. Ulertzen dugula ja bere errekorridoa bukatzutzat ematen dela. Hor, alderdi politikoet batzuetako ordezkari batzuk egon ginen, ez denak, eta herritarrak ere parte hartu genuen. Eta hor eman ziren testigantzak, konpartitu genuen historiak, momentuak, eman ziren benetako une hunkigarriak, eta nik gogoratzen dut bat eta komentatu nahiko nuke, pixka bat dimensionatzeko bertan sortzen zen giroa eta gurik horrek nola baldintzatzen gintuen. Momentu batean, zinegotzia izan dako batek, bizkazainakin bizi izan zenak, esan zuen bere beldurrik handiena eta inoiz ez ziola inorri izan, esan, etzela hilko zutela, baizik eta bahitu egingo zutela. Eta une horretan, bere aurrean bazegoen beste pertsona bat etakoa izan dakoa, eta esan zuen beretzako ere
sentitzen zuen beldurrik handiena, sentitu izan zuena ez zela hilko zutela, eta ez da gartzeleratu gozela, baizik eta bahitu egingo zutela. Eta kurioso izan zen momentu horretan, gainontzeko guztiak espektadore hutsean nola bihurtu ginen eta bi horien arteko elkarrizketa nola eman zen. Bio bakarrik zekiten zein zen sentimendu hori. Biok elkarro ondo ulertzen ziren eta gainontzeko guztiak espektanteak besterik ez ginen. Guzi horrek, egoera guzi horrek, testigantza guzi horiek, publikoki esan ezin diren gauza horiek, edo esan nahi ez diren gauza horiek kaso batzuetan, norbera bere prozesuak eramaten dituelako, sortzen ditu gero baldintzak gure herrian gertatu den guzia ulertzeko. Gure herrian ez da akordio politiko soil bat. Gure herrian badago konfiantza bat eta dago sentimendu edo sintonia emozional bat. Ulertzearena bestea nun dagoen eta besteak sufritu duena. Eta uste dut hori egin dugula bai batzuek eta bai besteek. Eta horrek ematen diola azkenean rekorrido bat gainotzeko guziari. Eta orain zer, hau azaroaren 10ko argazki bada, orain planteamendua da hemendikan aurrera gizartea protagonismo berezi bat hartzea. Hau da, 50 pertsona gonbidatuak izan ziren, elkarrizketa batera, eta alderdien artean badakago adostasun bat, hemendikan aurrera gizarte zibilak hartu behar duela protagonismoa, eta dakagun dokumento horrekin, dokumento esan dudan giza eskubideen urraketa jasotzen dituen eta bestelako gertaera jasotzen dituen dokumento horrekin lanketa bat egitearena gizarte mailan. Eta dokumento horrek ematen digu ere beste oinarri bat, egia esateaz gain, hemendikan aurrera biktimekin lanketa bat egiteko. Askotan esaten dut, datuak dira, 2018ko zifra bat da. Norbaiti gehiago edo gutxio eragin aldio zifra horrek. Baina zifra horren atzean eta bakoitzaren atzean dagoen historia izugarria da. Eta hori azaleratu behar da, modu batean edo bestean azaleratu behar da, gizarteak berak hori dena barneratu dezan, gertatutakoaren ingurukoa barneratu dezan. Eta uste dugu, momentu honetan, fase horri heldu behar diogula. Batetik gizartearen implikazioari eta bestetik horri. Ondorioak, batetik fasen garrantzia, lehen aipatu du, Anaizek prozesoaren garrantziaz, eta guk askotan esan izaten dugu, hau prozeso bat da, hau da gertaera bat, eta perspektiba hori barneratzea oso importantea da, prozesoaren perspektiba. Eta prozeso batean, norberak pentsa dezake zer nahi duen egin, baina normalean pentsatzen duenetik gertatzen denera abismo handi bat izaten da. Nik askotan pentsatu izan du foro sozial eta elkarrizketa horrek, 6 hilabeteko epe batean, akordio bat izatea, eta ez du akordiorik izan, baldintzak sortu ditu besterik ez. Momentu bakoitzean baldintzak sortzen dira, eta horregatik prozesu horretan fasen garrantzia ere kontutan hartzekoa da. Hau da, fase bakoitzak sortzen ditu hurrengo fasearen baldintzak. Prozesua da importantea, baina fase bakoitzak sortzen ditu baldintzak hurrengo fase bati heltzeko, eta gutxienez gure horrian horrela izan da. Immobilismoaren aurrean gizartearen protagonismoa. Kuriosoa da, guk onartu dugun dokumento hori, alderdi guztiak onartu dugun dokumento hori duela gutxi lehendakariak, Urkullu lehendakariak, duela urte bat, eman zigun retratos municipales, ditzen zena, gure herrian gertatuako hildakoen kasua. Bueno, da, gure hildakoen apartado hori, baina giza eskubien urraketak ez direnak ez dira gertzen. Lehenengo bi apartadoa bai, giza eskubien urraketak gehi, ikerketa gehiago behar dutena, berdin-berdina gainontzen. Horrek ja sortu zuen polemika handi bat, bereziki ikerketa gehiago behar dutena, atal horietan eta bestelakoetan. Oso kuriosoa da, hori polemika sortzen dena beste espazio batzuetan, autonomikoetan, parlamentoan eta bar, nola berriz gure herrian, posible izan da akordio bat, ez horretan, baizik eta horrendik urrutiago dihuan akordio batean. Horrek zer esan nahi du, nik usten dut, momentu honetan ematen direla esperientzia berdina batetik elkarrizketa foroak erekitzen ari dira, Gipuzkoan bereziki herritik herrira, eta ez hori bakarri baizik eta guk egin genuen dokumentu hori momentu honetan badaki beste pare bat herrietan egiteko asmoa ere badagoela. Horrek esan nahi nuen azkenean badakagunan horrelako arresi bat, arresi hori pitzatzen doala. Eta zein importantea den arresi hori pixkanaka pitzatzen jutea. Immobilismo hori etor daiteke batetik, politika klase altuagoa edo deitu dezakeguna edo beste maila batekoa gutxienez deitu dezakeguna akordioetara hiltzeko gaitasunik ez duenean,
baita ere Madridetik pausorik ematen ez direnean. Eta bigarren honekin baineko nuke azkeneko ondoria esan, eta da guztiak binkulatzen gaitu. Ni gutxienez, esperientzia personal bat atera behar badut guztionetatik, ibilbide guztionetatik, izan da, elkarrizketa desberdinak izaterakoan, bai foro sozial, elkarrizketa foro horretan, bai biktimekin eukidituan elkarrizketa desberdinetan, gerturatzen zera beste realitate batera. Eta askotan jotzen dugun norberak bere realitate propioa, astuta beste realitate batzuk ere existitzen direla. Ni bai usten dut immobilismo hori hautsi nahi badugu, kasu batzuetan Madridetik etorri daiteken bloke hori hautsi nahi badugu, gizarte bezala erantzun behar diogula. Eta gizarte bezala erantzun behar badiogu eta nahi badiogu, kostiente izan beharko gara elementu guzti horiek gure egin behar ditugula. Askotan jotzen dugulako gauza bat defenditzera beste astuz edo bestea defenditzera aurreko astuz. Eta zentzu horretan nik zorionduko nahi nuke Sarek ere jardunaldi honetan biktima batzuk ere mai gainean jarri izanaz, uste dut horrek ematen diola guziaren elementu hori. Nik uste dut horrek baduela importantzia handi bat. Inork ez duelako eskubiderik gure bakerako eskubidea kentzeko. Eta hori importante da gizarte bezala ibilbide hori egitea. Atzo irakurri du Zarabosak esan zuela, aquí no hay dos bandos. Aquí lo que hay es los que defienden los derechos humanos y los que no. Egin dezagun recorrido. Gizarte honetan egon daia los que defienden los derechos humanos y los que no. Eta egin dezagun bideo horrek nik uste baduelako garrantzi handi bat. Gizarte bezala nahi badugu behintzat beste batzuen baldintzapean ez gelditzea. Hori, eskerrik asko. Oain bai, ni neukan itzaluta, barkatu. Esan dagoa, galdera batzu jasotzen ari dira, zuenak egin baituzue, hoxe, inguruan beltzez jantzita dituzue nahi pasa, guri helarazteko. Lehen bia pasaizkiate, esan nahiko antzekoak dira, Ibarretxe jaunari zuzenduta, eta biak batean egingo izkizut, antzekoa dira bat formulazio luzeagokoa. Aipatzen du, aipatu duzula, Sibispaken parabelum, horren aurka, alde bakean nahi baduzu bakearekin konprometu zaitez, saldi hori dakar gogora lehenbizi. Gero aipatzen du, aietetik bost urte pasata, jada ez dagoela etaren atentaturik, ez dagoela galen atentaturik, ez dagoela etaren mehatxugaturik, ez da torturatu berririk ere, baina giza eskubideen urraketa sistematiko bat mantentzen dela, dispertsua aipatzen du. Eta horre egiten duen galdera lehen honek, egun 2006an bakearekin konprometitzeko erabat izan daiteken urtarriak 14ko manifestazioan parte hartzea, Sarek Bilbon deitu duena aipatzen du hor, eta bestean ere aipatzen du, Gasteizko alkateak esan duela, Sarek egindako lana oso ona dela, eta manifestazio hori aipatzen dut, Eusko Alderdi Jeltzaleak bat egiteak aldatuko oteluken zerbait Euskal Herrian, batez ere persoen aldean, biak antzeko galderak egin. Baina gauza bat bai izan dutxe. Lehen, gure esku da dago egin zitzen duenean, egiten dut oso importantia dela, gizartaren parte hartzea. Eta bestak erotekik erakundeen parte hartzea. Lortzeko oso importantia dela, gauzak ez baztertzea, alderdiak ez baztertzea. Ez dut esaten elkarri jana ematia, baina alderdiak ez baztertzeko edo gizartearen parte hartzea ezinezkoa dela alderdiak edo ordezkatzea. Hori ezinezkoa da. Eta zentzu horretan ez dakit zer egingo duen alderdi nazionalista, PNV edo Bildu edo ez da izan. Ez dakit. Baina jakin badakit gero eta gauzak gehiago egin behar dugula elkarrekin. Hori bai.
Eta horretarako aldaketa kulturala, batzun eta besten aldaketa kulturala egin behar dugu. Eta gizartearen aurrean gaina gauza gehiago eta sakonagoak egin behar ditugula. Hori da nire ikuspuntua. Garbi izateko. Eta beste alde batetik nik esaten dudanean, zibispasen parabelun ikusten dut, hori dela momentu honetan Lanabesa konfliktoak gainditzeko munduan, baina munduan ez ezi behizik eta Euskadin ere, aplikatzen dela. Eta oraindik gaude, eta ba, eszenataki horretan, akumulazion de poder. Eta kitxo. Eta horrela, aplikatzen da adibidez, ba, kode penala a la carta. Derecho penal del enemigo, esaten dena, ez da? Jimenezek esaten zuna. Epai batek, Espainiako epai batek, esaten zuna. El derecho penal del enemigo es el no derecho. Ba, hori aplikatzen dago oraindik hemen. Zer da hori? Zibispasen parabelun, eta nik uste dut zentzu horretan iraganeko konzeptu horren kontra jokatu behar dugula danok. Bala honi zeik akaso honetan iruontzako beste galdera bat, bueno, batzetik aipatze dute, agian ni uste logika berean doala, batzuetan alderdi batzuen oinarriak mobilizatzeko aukera zapuzten du alderdiaren egiturak, zer egin horren aurrean, galdetzen du eta aurrez ere, eta iruontzako da, galdera, biak dira iruontzako, jendartearen aktibazioa azpimarratu duzu eta ez dago zalantzarik, baina nola lortu aktibatzea gero eta pasiboagoa denean, gero eta individualistagoak garenean, bueno, jendartearen aktibazioarekiko kezka edo, konpartitzen duzu iruokin. Monik, egia da eta leno lehendakaria ez, irakaslea esan duzu, Ibarretxe irakasleak esan duen bezala, egia da, momentu honetan gizartean badagorra horrelako gero eta gatazkaren ondoriekiko eta gure iraganarekiko horrelako horri pasatze bat bezala ez. Eta nahi ere egia esan egoera horrek preokupatzen dit, eta nik uste dut horri pasatze hori dagoela beste gauzen artean ere gizarteak ikusten duena momentu honetan politikan, maila politikoan, ez diolako lotzen edo nazkatu egiten duelako zentzu batean. Nik ez dut uste gizarte aktibatu egitekenik soli gizartetik egongo dira esperientzia desberdina, baina momentu honetan eta egoera konkretu honetan eta koiuntura honetan gizartetik solik eman daitekeni, baizik eta erabateko erlazio batetik eman behar dela. Hau da, gizartea bultzatu behar du, baina era berean alderdi politikoak ere guzi horri lagundu behar diote. Bestela, gertatuko dena da, gizartea momentu honetan egiten duena da beste gauza batzuetan prekupatuta dagoela eta paso egingo duela. Eta guzi horretan nik askotan esan izan du prekupatzen didela egoera honek. Hor esaten da, bueno, horria pasamainoen horria idatzi egin behar dela, ez? Eta nik horretan ados nago, baina horria idaztea bereziki politikoei dagokie parte handi batean. Adostasuna lortzea horria pasatzeko, eta dakagun arriskoa da horria pasako dela, eta adostasun hori ez dugula lortu. Eta nahi horrek asko preokupatzen dian egoera bat da. Azken finean, geratuko delako horrelako egoera batean, non bake bat egongo da, zentzu batean, gizartean, baina benetazko egoerak, arrazoiak eta bar, ez diren konpondu. Eta horrek etorkizunean izan dezaken espresioa ez dugu kontrolatzen. Ez dakigu zer izan daiteken. Atzo ere hemen izan zen, ez? Usted Zaragozak esan zuela, bake ez da soilik indarkeriaren ausentzia, zerbait askoz gehiago da. Eta hori egiten ez dugun bitartean, oinarri horiek jartzen ez ditugun bitartean, gerta aldena da gizartea bera ere, egoera hau pasako duela, baina egoera hori hor geratuko dela eta ez dakigula ze modutara espresatuko den hemendikan eta urte batzuetan. Espresatu daiteke edo ez, baina gerta liteke. Ez dut uste denik gatazkak izteko modurik egokienak. Horrekin zen nahi dut esan, bueno, ba, elkarren artean egin beharreko bide bat dela. Hau da, gizarteak parte hartu behar du, baina alderdi politikoak ez badaude,
ni personalki usten dut ez gerala oso urrutira iritsiko. Ez da gine dezuten gehitu zerbait? Bai, junta doze, Julen egiten duen irakurketarekin, baina gero honi gehituko nukena da, bai politikoak, bai gizarte zibil egituratua, uste dut politikoak ere adostasunetara eramateko egituratuak diren eragileak ere adostasunak eraiki behar dituztela, eta hortan garrantzitsua dela sindikatuetatik abiatuta eta giza eskubideen inguruan dabilenak edo ONG-ak edo bil daitezen eta akordio horiek eraiki ditzaten, eta instituzioen papera funtsezkoa dela. Eta nik baldin badut bat bereziki aipatzeko da herriko etxe batek parte hartze hortzan albidetzen aldituen mekanismoak eta ikusten da gaur horretan egin den lanak zer ekartzen duen bake prozesuan gero herritarrak parte sentitzeko. Orduan bai gizarte zibila bakarrik egia da ez dela aktibatuko, baina motore bat da behartzeko eragileak posizionatzeko eta adostasunak eraikitzeko eta behartzeko politikoak, baina ekuazioa hor da, ez? Eragile sozialak, gizartea, politikoak eta instituzioak, nola? Ba, hortan behar dugu bultzatu eta gogoetatu. Nik pentsatzen dut oso importantea lehen esan duena, osea, baketrena eukitzeko, bi bagoi euki behar dituzula. Bestela trenik ez. Eta zentzu horretan batzutan planteatzen dugu gizartearen parte hartzea parte hartze hori mai batean. Beste batean erakundeen implikazioa. Hori nik uste dut akatz bat dela. Mai berean planteatu behar dugula bi plano horiek. Ezin eskoa da aurrera ateratzea gizartearen parte hartzea bultzatzen ez badugu, baina aldi berean erakundeen implikazioa ukiten ez badugu. Eta gero, are gehiago, argi dago, gero eta individualismo gehiago, zenbat eta helburu kolektibo gutxiago dugulako mundu zehar. Eta batzutan esaten dugu, batez ere gazteak, ez da? Ez daudela implikauta. Baina nik uste dut ezinezko dela hori esatea, eta ikusten dugu nola implikatzen dira gazteak kausa batzuetan, global batzuetan. Zentz horretan igual, maikanean ipini duguna, ez da, hain erakargarria. Eta zentz horretan behar bada, maikanean ipini behar dugu zeo zer erakargarriagoa, jendea implikatzeko. Berke batzutan, pentsaten dugu, jendea ez dagoela implikauta, baina behar bada, igual behar dute edo behar dituzte proiektuak implikatzeko, eta hori ikusten dugu. Igual ez dela implikatzen, gazte dia ez dela implikatzen politika mundun, baina implikatzen dia beste kausa sozialetan. Bueno, dituan beste hiru galderak ere Ibarretxe jaunari begirako dira, baina uste dut, bueno, gaiak ematen duela hiruontzako ere izpidea emateko, beraz, bueno, ni uste, aukera, zer esana edo sortzen bazaizu behintzat, hiruok erantzutea egokiago dala. Bueno, kasu honetan, Espainiako estatua, bueno, lehenengo balorean jartzen du hemen esanako guztiak, eta Espainiako estatua aipatzen du bi galderarekin ia, uste duzuen, Espainiako estatuak interesik baduen gatazkaren konponbidean aurrera egiteko, eta hor, bueno, kontraposizioan jartzen du lortzen duen etekin elektorala edo hautez etekin hori, ez? Zugeren pixat, aipatu duzu, beste kasu bat. Eta bigarren galdera bat egiten du ere, ia desarmia ere, armagabetzea ere interesoko duen. Eta hirugarren bat egiten du, baina hori gero egingo dizuet. Beraz, Espainiako estatuak ia gatazkaren konponbidean interesatua egon daiteken eta kasu honetan etaren armagabetzean ere. Espainian estatuan ze gatazka? Guk hitz egiten du gatazkari buruz. Madrilen hitz egiten baduzu gatazkaik ez. Gaindituta dute. Orduan guk geuk egin behar dugu. Bestela jai dugu, eh?
Bai, nik uste dut esposaketaren bukaeran hori aipatu duela, ez? Momentu honetan badago blokeo bat, baina nik uste dut Espainiar estatuari hainbeste begiratu beharrean gehiago begiratuko niok Euskal Herriari, Euskal Herrian noandikan ere lan asko dakagu eta egiteko egin ez dena oraindikan. Gauza asko egin dira, ez dukentuko egin ez direnik, baina handikan lan asko dago egiteko, eta bereziki lehen esan duenaren bidetik, nik garrantzi handi ematen dio gizartearen parte hartzea, baina gizartea bere osotasunean. Hau da, Madrilek aurrera pausorik emanen nahi ez badu, gure herriak egin dezake. Baina gure herriak egiteko, baldintzak sortu behar dira, gehiengo sozial oso zabalek hori egin dezaten. Eta horretan ere, parte desberdinak parte hartu dezaten prozesu horretan. Parte berdinak esaten duanean, esaten dut gatazken ondorioetan dioen elementuetan. Hau da, presoak batetik, baino bestetik ere biktimak. Eta ze modutara biktimak ere prozesu baten parte egin. Eta uzten dut hori ere importantea dela. Hau da, guk gure herriko prozesua egitea. Eta horrek, zalantzarik gabe, talka egingo du momentu batzuetan, Madrietik jarri daitezken pareta batzuekin. Baina iristen geranean fase horretara, hasi gaitezen fase horretan preokupatzen zen izango den urrengo pausua. Baina uste dut horrendik gango gure fase propioa egin behar dugula, horrendik egin ez duguna. Bueno, beste kasu honetan agian, bueno, zuk aipatzen zenduen, ez? Aipatzen dizu, bueno, lotura zuzena egin duzula bake prozesuen eta emakumeen parte hartze zuzenaren artean, horren aldeko argudioak estatistikoak zirela, aipatu duzu, 31 kasu hoiena. Hortik harago, ia zeintzuk izan daitezken kausa ondori horren arrazoiak galdetzen dizute. Bueno, hemen ere daukagu nik ez dut aipatu, hautzaren kasua. Nik uste dut, hautzaren kasua oso importantea dala ondorioak ateratzeko. Porque nik uste dut, hautzaren ideia izan zen oso ideia ona. Eta aurreratu genon, asko. Baina gero, emakume haien, situsten arazoak konbentzitzeko bereien partidun barruan, ikaragarria izan zen. Izan ere, batzuk desaturizatuta izan ziren beraien etxeetan. Nik ez dut aipatu, baina nik uste dut oso importante izan zela, hautzaren kasua geure esperientzia ikasteko eta berriro gauza antzeko bat ez egiteko. Baina, bueno, esperientzi bat dugu, ikasteko. Bueno, beste kasu pare bat. Ia, batetik, Altsasu, ekartzen digute. Ia, bueno, zer uste duzuen, gaur egun, bueno, Altsasun gertatu denak pakegintzan izan dezaken eragina. Ibarretxe jaunaren zazen zuzenean, baina, bueno. Bueno, zuzenean, ba. Jokoa banatzeko iru ontzako. Azpimarratzeko begira, azpimarratzeko berriro, zein dene elburua eta zein dene bidea, zibiz pasen parabelun. Bai, zagitze gehiago ezan, me argi dena da espainol estatutik, me gero frantziak estatutik gauza bera da, anzten dugu, baina ez eskuz-esku da biltzala, eta gizartean sentsazioa baldin bada bukatua dela gatazka, bi estatu entzat argi dena da, bake prozesu baten onarpena edo sartzearena, garaile eta galtzaile eskema batean sartzea litaikela eta Altsasukoa gu baki bidatik ora irakurtzen dugu, ez? Dugula hori espainol estatu bat, narrazio horren beldur eta orduan segitzen, aktibatzen, gerla eskemetan eraiki dituen mekanismo guziak, baina Altsasun gertatu dena da, nik uste lujalde osoan preokupazioa sortu behar du eta gogo eta sakona eta bultzatu, hemen mainuntatik egan dena, bultzada begiak, adostasun begiak eta nia juntadoz naiz Julenekin, hemendik
lehen etapa hemen dugu, hemen jokatzen dugun partida eta elgarrekin adosten ditugun bideak, etapak eta gero ba, estatuekin, elkarrekin eramango ditugunak. Bueno, pare bat hausnarketa gehiago, ekartzen dizkigutenak, lehena bueno, gutxorera aipatzen du, ia, bueno, ze harreman dagoen, irakurriko dut, iaia. Es posible que, gaztelera zein, es posible que la mayor dificultad para conseguir el final de la agresión del Estado español a Euskal Herria se ubique en comportamientos de gobiernos autónomos que por intereses particulares varios desgajan una posible unión social autodeterminista? Horixe botatzen du galdera. Ui, berriro, mesiz? Bueno, ui, tesis doktor bai. Bada, ego jo? Ia, bueno, Espainiako Estatuak Euskal Herriaren aurka daraman erasoan, egon daiteken oztopo handiena, gobernu autonomikoek interes propio ezberdinengatik, autodeterminazioaren aldeko batasun balizko bat ten aurka aritzeak kaltetzen duen. Bueno. Nik uste dut ulertzen duela galdera. Baina nik esango nuke nire ustez oso zaila dela, imposiblea dela. Esaten dugunean alde batetik gobernabilitateari buruz, eguneko gauzei buruz, gauza ba, akordio batzuk egitea, eta beste alde batetik herri akordioak lortzeko, nik uste dut guztiz lotuta dela. Eta ezin euskoa da eguneroko gauza kudeatzea herri akordioak lortzen ez badira geure gizartian. Eta zentzorretan nik pentsatzen dut gero eta argiagoa planteatu behar ditugula gauza horiek maiganean. Baina behar bada eta nik usten dute ulertzen duela galdea, pentsatzen dut kanpotik ikusita, agente principalen artean bide horria, beraien bide horria ez dagoela horretan. Edo ez dagoela honetan. Honetan esaten dut, esateko ezinezkoa dela herri akordioak lortzen ez baduzu eguneroko gauzak lortzea. Hemen, zoritzarrez nik uste dut, agente politiko guztiakia, bidai horriak desberdinak ditugu. Eta zentzorretan, ba, interesgarria dena batentzat ez dela, ikus dezakegu, ez dela interesgarria beste batzuntat. Baina nire ikuspuntutik ezin eskoa dela desberdintzea eguneroko gauzak eta herri akordioak. Nik helduko diote bizkat Ibarretxe aipatutako bide horri, ez dakit irakurri duzuen Lapur Bandenetik ala Politika sarriren azken liburua, baina sarrik esaten duena zentzu batean Lapur Banden fenomenoa existitzen dela gure herrian, eta parte batean ere tributan funtzionatzen dugula, eta horrek utzi uzten dituela ondorio batzuk, eta ondorio horiek konkretuki dira herri akordioak ez egotearenak ez. Ez dakit, nik hausnarketa hori interesantea iruditu zitzaidan, usten dut ez dugula nahikoa maila ematen orokorrean, ez naiz jarriko pixkat herri akordien ikuspuntu horretatik, ez dugula nahikoa maila ematen gure herriak behar duen etorkizuna eraikitzerako orduan. Eta oso probableki tribu ikuspegi horretatik ari gerala lanean, eta ez beste ikuspegi batetik, herri akordien ikuspegi batetik, eta gure herria, hemendigan eta 10-20 urtetara irudikatzen dugun perspektiba batetik. Sentsazioa dut, perspektiba imediatua dela, gizartea oso imediatua da, gauza guztiak orain gertatu behar dira, orain zaldiago ematen dugun bitartean Twitterrean, ez dakizen bat tuit egongo dira, momentuak garrantzi berezia duelako, eta sentsazioa ematen dit askotan perspektiba galtzen dugula, eta luzera begirako bide horria ez dugula jartzen. Eta herri bezala ere ez dugula planteamendu serio bat egiten eta tributan oandikan ere jarraitzen dugula. Hori da nik dudan sentsazioa eta irakurri ez badezue gomendatzen dizue liburua irakurtza benetan hausnarketarako ematen duelako. Beste hausnarketa bat ere, komunikabideen ingurukoa, kasu honetan, haure hitzez hitz irakurriko dut, gaizki ondo ulertzeko. Dio, hitzez hitz.
Nuestros medios son minoritarios, radio, televisión. Nuestra televisión pública es minoritaria y mal enfocada con respecto a la solución del conflicto. Se recrean y perpetúan debates que la mayoría social ha superado. Hori hausnarketa, komunikabideak eta gatazka, ez dakit, konkretura sartu nahi baduzu edo orokorrean ere nire interesgarri izan aldela, komunikabide duten papera. Bueno, pues contesto en castellano, la pregunta en castellano. Bueno, eso es evidentemente así, pero no parece que eso llega al convencimiento de los votantes. Porque yo veo que por primera vez en la historia de este país, por segunda vez consecutiva, en la comunidad, los dos primeros partidos son, desde mi punto de vista, afortunadamente, dos partidos nacionales vascos, por primera vez. Y además tenemos una formulación de gobiernos bien interesantes en la hermana Navarra, en las que hemos formulado acciones a las que yo deseo, porque además confío en quienes están liderando esos proyectos, tanto en Joseba como en Sue, les deseo toda la suerte del mundo. Nunca hemos tenido una mejor oportunidad para caminar desde ese punto de vista democráticamente, a pesar de tener todos esos medios de comunicación en contra. Sigo pensando que, a pesar de los medios de comunicación, la pelota está en nuestro tejado y que tenemos una gran oportunidad en nuestras manos. Nik uste dut komunikabideen papera funtsezkoa dela mentalitate aldaketetan eta oztopo handi bat dela gaur egun Hego Euskal Herrian eta Espainiar komunikabideek duten joera bake prozesu hori desitxuratzeko eta zapuzteko. Gu Ipar Euskal Herrian aldaketa hori emaiten denean, lehenago aipatu dutan kultura politiko berri hori sortzen denean, ahreman berri sortzen denean, santza ukan dugu Ipar Euskal Herriko edabide gehienak, frantsesak ala Euskali edabideak izan, treinan sartu direla eta egon direla, ba hoiek ere lantzen momentua, lantzen aietekoa, lantzen gertatzen zena, eta gaur egun, egan daiteke, komunikabide nagusi guzietan, badela olako segimendu positibo bat bake prozesuaren aldekoa eta irakurketarako klabeak eskaitzen zaizkiola Ipar Euskal Herriko gizarteari. Noski bakoitzak bere dudekin, baina lan pedagogiko bat egiten ari da Ipar Euskal Herrian, zentzu horretan, Frantzian isiltzen denean gaia. Eta hortan ere, eta aipatzen denean Euskal Herriko partida, nik uste bada horre gogoeta bat eramateko eta dinamika oso bat eraikitzeko Euskal Herrian eta Hego Euskal Herrian bizi eta lanean ari diren kazetariekin baitira horiek ere lagungarri ulermenerako eta aktibaziorako. Bueno, azken, nik azken galdera bat egingo dizuet hiruoi, eta ez, besterik ez da, eta bukatu egingo dugu. Hiruon esposizioetan bazen kontu bat, bueno ez, hiruenean, gaiaz, konponbideaz, bakeaz ari garenean, errelatoa, ez, aipatzen da behin da berriz. Anaiz, aipatu duzu adibidez, bakebidea lehen urratsa ematerakoan eta garbi izan zen dutela narrazioarena, ez, lehengo iraganaren narrazioarena, agian gerogo etorri barreko atal bat zela, eta ez, zen dutela hori abia puntu hartu, Julenek ere aipatu du, kausetaz baino ondorioetaz hitz egiten hasi zela. Beraz, iragana oraina geroa hartuta badirudi, ez dakit, geroa zerrezago dela bezala hitz egitea, errelato horretan batzuk errelato bateratuaz hitz egiten da, errelato elkarbanatuaz hitz egiten da. Horan pixkat, hiru hori nahi nizuen, bueno, azken hausnarketa bezala edo, horrekiko zuen, bueno, iritzi burutazio azken hausnarketa bat. Errelato, euki behar dugu, errelato, euki behar dugu zertarako identitatea eukitxeko, errelato barik identitateik ez. Nortasuna eukitxeko errelato euki behar dugu. Baina errelato horretan denon relato izan behar dela, baina danok kabitu egin behar dela. Eta zentz horretan, ba, nik uste dut oso importantea dela, Roosevelt presidenteak esaten zuna, ez da, bisio barik... herria hiltzaldela.
ba, nik uste dut errelatu barik, identitate barik, gure herria hilkoela. Narrazio klabea da, da eta muina da, nuke gatazka honen muina dela. Ipar Euskal Herrian ez dugu inundikan ere ba, baztertu muin hori, baina gugure ikuspegitik abia puntu amankomun berri batetatik hasita eta elkarlanean eta elkarrikin eraikitzen duzun bide hori eta batez ere kontakizun berri hori lagungarri izan behar dela iraganari aurre egiteko eta ez leian sartu gubakit iparaldean argi ginuen iragana zela separatzen gintuena. Orduan, ez ezagun hartu hori abia puntua, har dezagun aiete, aietek ireki duen perspektiba, jokatu dezagun arduraz eta goazen, goazen, pixkanaka, pixkanaka, atala ez atal, ba, deskurritzea elgarrekin zer den muina, eta orduan muina hori erantzuteko oinarriak emaitearena, eta gure ikuspegitik, oztopo haundiena gaur egun Hego Euskal Herrian, hortan da, narrazio, narrazio leia hori ez gainditzearena eta erantzunkizuna handia dute alderdiek maila hortan. Utzi alde batera narrazio hori, iraganeko narrazio hori, eta joan. Joan, bai, etorkizunera, luzeari begira, arduraz jokatzea eta bideo hori eraikitzera. Ni leno anaizek aipatu dut, orain ere zentzu batean ere prozesoa aipatu dut, leno nik ere aipatu prozesoaren garrantzia eta prozesoren garrantzi horretan ingrediente guztiak jartzea gero horrek relato konpartitu batera eraman gaitzan. Dokumentoa hacia una memoria compartida deitzen da. Nik edu sinisten relato bakarrean ez da existitzen ere iritziz eta da nik esaten dudana askotan jartze dut adibidezala, Pierre Hassan, nazioarteko taldeko kideak eta Ginebrako Unibertsitateko irakasleak esaten du Frantziar irautzari buruz ez dagoela errelato bakarra. Errelato asko daudela Frantziar irautzaren ingurukoa. Beraz ez dut uste hemen errelato bakarra emango denik, baizik eta errelako konpartitu bat eman behar dela. Eta prozesua hitz egiten duenean, hitz egiten du ze garrantzia duen egitateak mai gainean jartzea, hori da leno aipatu dudan dokumentua, ze garrantzia duen egitatei emozioa jartzea, eta ze garrantzia duen prozesorren ondorio bezala norberak bere ondoriak atera ditzala. Hemen segurazki ohituta gaude, momentu honetan debate politikoa norberak besteari esatea zer egin behar duen. Eta uzten dut zerbait erakutsi baziguten elkarrizketa foro horretan, moderatzailea genitun, bestela hori zegoen bideratzerik, beti esate ziguten, habla desde el yo. Eta etengabe esate ziguten, habla el desde yo. Zetik normalean jotzen genuen, porque vosotros, eta gara oso kuriosoa zen, zetik bati ja kokatzen genuen persona hori entol englomerago, ordezkatu, guri iruditzen zitzaiguna ordezkatu zezakena, ez? Eta beti esaten zuten habla desde el yo. Ustedek gizarte honetan horrelako gutxi egiten ari gerala. Eta egiten ari gera asko besteari exigitu edo eskatu zer egin behar duen. Usten den prozeso bat egin behar dugula eta prozesorrek ondorio sakonak eman behar dizkigula guzioi. Eta ondorio sakon horiek emango dute ere relato konpartitu bat. Eta usten dute prozesu guzi horretan gizartearen balorazio bat ere egongo dela. Baina egin nahi da hori dena prozesori gabe. Eta uste dut akatsa handi bat dagoela. Ez da egite zer esateko goz geratu zareten. Bueno, orduan bertan utziko dugu, gogoratu kanpoan dagoen urna pare hori, transparentea inkesta sartzeko eta beltza diruz lagundu nahi baduzu esare. Beste ohar txiki bat ere esan didate aipatzeko, abenduaren 17erako egin duten deia, salaketa eguna, eguardiko ordu bat erdian, plaza berrian izango den deialdei hori ere, unesku hortzuek uste dut hor dituzela, pabertxoak, beraz, ba, besterik ez, eskerrik asko.